momenturen batetan Ebak esan du, galduta badagoela, nik uste dut denok izan dugula sentsazio hori gure bidearen kilometroren baten, ezta? Akaso gutako gehienak Himalaian galduta egongo ginateke, baina gure hurrengo konbidatuaren lekuetariko bat munduan bere burua galduta ikusteko hori bera da, Himalaia. 14.000koetatik 11 egin ditu gure hurrengo konbidauako, eta bat urterekin Broad Peak izeneko lehenengo 8.000koa egin zuen, Lemoakoa da bera, telebistan ere aritutakoa, Txikon Extreme saioaren bitartez, aurkezpen handirik ez du behar, Alex Txikonek. Arratsaldeon, plazer bat da gaur hemen osterabe. Azkenengo hilabetetan, hau da, 4. nagoela hemen Portugaleten, 7. urte hurrenagaitik zorionak beste behin ere, beti aipatuten dut. Barriro eskerrik asko, ona hurbildu zarien guztioi, lehen komentatzen ibili gara Josebakin, eta batzutan kosta egiten dela denbora honekin eta giro honekin, eta gaur hemen hurbildu zarien guztioi, eskerrik eta beroenak. Gaurko lantaldeari baita ere, diseinu grafikoen eta lantxukun egin dozue, behar eta bar, así que eskerrik asko zeueri. Eskerrik asko udaletxeko ordezkariei, eta baita ere Bizkaiko kultura, kirola eta euskera saietik, Jordana eta Xavier lagun ditutela baita ere, eskerrik asko gaur hemen izatearren. Nik uste dute gaurko ekitalditzu hau, bukatzeko niretzan da, agian errezena, agian ikasi bat nintzen hasieratik. Eskerrik asko, Joseba, Eba, Amankai. Orduan nik, eukidot aurre ikusita beste geuz desberdin bat ikustea, baina aurreko 3 lagunek ikusita zer egin duten, egingo dut, beraiek esandakoan arira, adibide desberdinekaz, gure munduen, trasladatzea nola bait, bale? Zegatza dan ez, ona begitu eta ona begitu, Kosta egiten da, zein behar dut. Ona, Garbine? Ibile gara ados bandan esaten dan bezala ze. Aipatu duzu, azkenan, bidai asko, gaur egune, gauz 2022 urtean. Hasi ginela duela 20 urte pasa, espedizioak egiten. 50 aldiz baino gehiagotan gaudela egonda Asian, 40 espedizio baino gehiago. Afrikan egon garela beste 21 alditan. Ego Amerikatik eta Amerikatik beste 21 aldiz. Ego poloan, ipar poloa, Groenlandian. Bidai asko egin ditugu, esan duzun bezala, 11 8.000 metodotako tontorrak. Munduen persona bakarra, 2 aldiz, porque 12 tontor ditut, Sisapagma, dala, 8.000 metodotako mendietatik, bajuena da, azkena igotzen 1994 urtean, persona bakarra mundu 2 aldiz igo dana birritan tontor horretara. 3 lagun izan gara, 8.000 metodotako mendietan, zuzenduta, 8.000 metodotako mendi horien lehenengo saiakera izan zen 1895 urtean, 100 urte pasa dire. Ia 50 urte luze direla, 140 bat, eta historiaren kapitulu hori itzi zen, 2016ko otsailaren 26an Gunanga bateko tontor hori zapaldu gendunean neguen. Orain botako dutzuet galdera bat zeu hori. Zein da eskalatzailerik, alpinistarik, antzeslerik, zientzialarik onena, zein da zuentzako? Gradu gehien egiten duna, diru gehien irabazten duna, Josebak aipatu dozku 1 edo 10. Eskalatzailerik edo kirolaririk onena edo medikurik onena, abokaturik onena da, gehien disfrutatzen duna, gehien gozatzen duna bere lanarekin. Gure gaurko 3 hizlariek, nik beraiengan jaso dut pasiñoa, jaso dut hori rollo giroz ona, eta asko gozatzen dutela beraien lanarekin, beraz pasioa, nik gelditzen daz pasioagaz, nik ikusi dut zungan pasioa, eta gu geu mendien hori deku, gu ez guaz, Josebak aipatu duzkun bezala ze 1 edo 10 beste behin ere, gu ez guaz diru bila, ospe bila, ni mucho menos, guaz ondo pasatzera. Eta benetan mendien, natura, mendie, eskalada, kirola, bizitza maite duna, bardin dozku Himalaian egotea, zein txindoki edo zerante zen hementxe ondoan, horrela zeda atzo nik bitu eskalatzen egon nintzen dimetik, bueltatxo bat emon nun han
Bargondiko atzetik, bueltatxo bat hemen, ordutxo bat, eta gero eskalatzera joan nintzen, eta igual gozatzen dut, dimeko atz baten, zein Himalaiako puntan, bale? Hori da onena, orduan, beste behin ere, bardin dozku, zinemako pelikula baten, zein antzerki lanean, edo zirkuen lanean, edo zin modutara, bale? Entzun dut beste behin ere, presioa, egoak, gu mendien, nik bizi izan dut hori, baina ez nigan, emakumeengan, zer ikusi gogo, zer esan dozku, emakumeak mendizaletasunanean eskaladan, beti dago desoreka, bale? Asian eta Afrikan, direz nire destinorik edo nire kontenienterik eta kutunenak, ikusten dugu kriston desoreka dagoela. Emakumeak ez deko inongo hitzik, ez deko inongo bermerik, ez deko inongo eskubiderik, berein eskubidu guztiek urratute dauz. Pakistaneko emakume bat, segun zein tokitan, ez deko aukerarik ez eskolara joateko. Ez dakiz da bere erlojuari begituta ze hor dudan, ez da esaten ze hor dudan. Bale, ikusi duguz, azkeneko 20 urtetan, zenbek ikusi ditugun. Orduen, saiatuten gara ezagutza guzti horiek, ona etortzen, ona ekartzen, gurera ekartzen, eta baita ere zabalduten pizkat, ez? Orduen, alde batetik, neuri ere, ari ejaltzen dut batzutan, orain gauza asko gure doaz esan lopezekaroa, denbora gutxi, eta asko gure dugu eson, orduen, ez da erreza, hemen geur, 15 minutu zen, gauza asko kontetea, orduen, presiñoa, ni neu ez dut inoz sentiduten presiñoa, baina bai, bizi izan dut presiño hori Edurne Pasabanengan, oso laguna da baita ere Josebana, Bia Tolosarrak, eta Edurne zegoen gizonen mundu baten, eta, ostra, eske dana ziren kritika danak ez dakiz zer, eske Edurneri igodotzi ez dakiz zer, Edurne esan oso usarta, eta gailur egunetan ataten zuen bere honena beti. Orduen, kagoen laletzen, nik horregaz beti azarratuten nintzen benetan. Bale, orduen, presiñoa hori jasatzen, badakizuen hon ikasi nun, nik Edurne Pasabanengan. Emakumeengatik asko ikaseten da, asko, nik esango nuke trukorik eta anekdotakaz eta bar beti emakumeengatik nik asko ikasten dutela. Eta ikasi nun, presiñoarik ez eukitea. Gu zer dekogu? Tensiñoa. Niteko tensiñoa, geurko 15 minutu hauetan, aldanik eta onduen egiteko. Azkeneko filma ekoiztu duguna, Anguar filman, aldanik eta txukunena egiten filma hori. Aurreko filma izan zen Nangapar bat mendi biluzia, nintzela zuzendaria lehenengoz filma baten, ostra, aldanik eta lanik eta onduen egiteko eta jentea gustora geldituteko, ez? Orduen, presiñoa alde batera utzi behar da, eta tensiñoa hor egon behar da, tensiñoa gure lana aldanik eta onduen egiteko. Egoak, aipatu ditugu baita ere, egoak. Mendizaletasunan barruen edo esango nuke, apurtzuet, muturreko kiroletan, gure sokalagunik eta txarrena egoak direz. Geur gaudemen, baina nik bier eskalatzen egongo nazela, okerreko erabaki bat hartuten badot, hementze bertan etzik inguruen edo akatze txikina egiten badot be, aldot 20 metrotatik erortzen naz, eta ez dago etorkizun bat gutzako. Himalaian hori muturrerago eraman dezakegu, ez? Edo base jauzian, proximiteko hegaldietan, azkenengo 20 urtetan, 60 lagun zuzena, baina gertuko lagunek galdu izan ditut. Eta beti izan da, kasu gehienetan egoen gaitik. Guri hiltzen gaituena egoak direz. Orduen, hankap beti lurrean. Ez zankotra batu, mesedez, eskilerak gora zoazen horrekin, ez zankotra batu, ez zapaldu, porque ez dakizu, gero eskilerak baira zatozela, noiz gurutzatuko dozun persona hori, bale? Orduen hori dire, gauze basikoak. Nitzako, zango nuke, mendizaletasunean eta eskaladan, balio erantzi asko dago zela, ez? Geur 15 minututan gatza da, saia da, aipatutea, baina hortik goaz. Orduen, urte guzti hauetan, azkeneko 20 urte horietan, dago evoluzioa baita ere. Nik gaur eguna zen alez, Josuak esaten dagoen bezala ze erderazko bi hitz horiekin ere gelditu naz, nik gorrotatzen duten geuzerik eta eske ganera naskata danean bote oste, beti gituten dozien, makina, krak, berba horiek beretan askotan zuen pentsau, nik ez ditut egiten 80 emanaldi, baina bai 60 emanaldi, urtean zehar, beste batzutan bai asko, eta beti
gaude Portugalete bezalazeko plaza baten, edo egon algara Polonian 1500 pertsonakin, edo Italian 2000 lagunekin, edo Alemanian 500 lagunekin, edo Frantzian beste 1500 lagunekin, jente esposizioa handi edeko baita ere. Gurean, da esparru txiki edo nahiko mundu teknikoa, baina gero nahiko jarraitzaile asko dago, orduen, bentan, gauza bat gorrotatuten badot da horixe, makina, krak, bata bestea ez. Niri ales txikon bezala tratatzen hauena, alde egiten dut, ninaz ales. Guztientzako igual, Martin Doste, Xavier, Jordana, zein Garbine, zein eneko guztientzako. Batzutan ez da asmatzen bizitzan, edo ezin gara heldu. Momentu honetan, nago aulki honetan, baina egon behako nitike, lau aulki desberdinetan jezarrita, momentu konkretu honetan, gure proiektuak aurrera atara izateko, bale? Konpromesua, mendizaletasunean, konpromesua dago, perseverantzia, konstantzia, geuk, gure proiektuak aurrera edo gauzatu alizateko, lan asko egin behar da. Jakin behar dozu, pizkatan eteaz, danetaz. Nik nahi dut, gure dut, bai, mendien egon, eskala egon, baina egin behar dire, hortaz aparte, edo hortik aparte, geuse asko. Eta jakin behar dozu administratzen zeure denporea. Nik olentzer hori eskatu behar dutzet, 24 ordu ez, 48 orduko egunek, porque nago hemen eta nengoen eta batzutan gu gara horietakoa beti askar eta bizkoro doala gure burmuine, eta nago pentsatzen bihar, Malagan egongo nazela eskalatzen, Bienua del Rosario naberze biak egin behar ditugu, naberze erketatuko dutuen, aberetzi hemen oinatin bia bat montauta dagoen dena, ia bustiko dan, edo estan bustiko uria datorren, beti gagoz horrela, hori zer da, pasilloa, hori da beretan asetzen gaituena. Mendian asko esaten da, edo askotan entzuten dugu mendizadetasuna, ez da, bizitzeko era bat, estilo bat, ez. Nik uste dut Joseba eroso sentitzen dela bere karabanan, lo egiten, bere izuzkailu horrekin ikusi barriako, eukiko dozu hor zagar bat, eta ez Aber, egunen baten gombidatzen duztezun, que por cierto, gombidatzen dutzu gure zirkoa ikustea baita ere, benetan ederra dela horion izan nintzela. Nik gustora gotenaz, benetan. Furgoneta baten, zemendipunten, edo zintokitan. Orduen, gitxi gora bera borobiltzeko edo bukatzeko nire gaur egungo agerraldi hau, nahi dutzuetena esan da, nik orain 40 urterekin, evoluzio hori dagoela, eta gaur egungo ales hori ez da orain dela 20 urte, edo orain dela 2 urte esan ales hori, ni neuri orain zoriontzu iten doztena, da eskaintzea beste denporea, bale? Ingo dutzuet, nire azkenengo gaur eguena da, aurreko 4 egunetako laburpen txiki bat. Bi fundazioekin lan egiten dut, fundazio askokin, baina aste honetan zarran egoitzatan eta koronavirusa zala eta hasi nintzen itzaldik eta moten eta gertutaten baizik Gipuzkoan eta bai Bizkaian, eta 5 ordu inditut zarren egoitzatan, zarren deko du talde pare bat, eta denbora eskaintzen dut, itxi dut eskalatzeari joatera, itxi dut denporean eutzako, ezerren truke, baina eski hori azetuten nau. Asteartean egon nintzen Martuteneko espetzean 6 orduz, sartu nintzeretik eta urte nintzen erarte, eta jarri nien mendibiluzia nangapar batena baita ere. Empatia honekin esaten dutzuet, nintzako da empatia. Nire unibertsitarik eta honena izan dela bidaiatzea, 5 hizkuntz dakizkidez. Euse asko, 40 urte deko da zorain, nik ez ditut, edo ez dut ikusten nire bizitza urteatan, egunetan baizik. Hemen mendebaldean esaten da, emakumezkoak zuek zorionez deko zuez, 35.000 egun, bataz beste, gizonezkoak ditugu 32.000 egun. Nik ja zautu ditut 15.000 egun. Orduen bizitzen dut gaurko egun hau, nire azken eguna izango bat zan bezala, intensidaderekin, alaitasunean murgilduta albada, eta saiatutenaz, aukeratuten norekin nahi duten egon. Zoritzarrez telefonoa ditugu eta telefonoetan ditut 4.000 kontaktu. 4.000, gaude herrikiriola eta naizkoran, harrikasotzen, mendien, pelikulatanan, proiektu pilotan eta telefono madarikatu hau dau beti jo eta jo eta jo. Eta beti kejaka jentea ez doztezula hartzen eta ez, saiatuten azaldanik eta onduen eramaten geusek, eta saiatuten dut hori, aukeratuten norekin nahi duten harremandu. Ebak aipatu dozku, neure azkenengoko 20 urtetan,
praktikamente ia unean topau dugun jentearekin gure bidaia honetan, beti izan da positiboa. Beti. Orduen, hor, zezor gure dago esan, ez? Eta bukatzeko hori ze, gure aste honetan, hartuteneko espetzean, gure zarren egoitzetan, gaur nabiko beste asoziazio baten, beste ekimen baten, autismoa dana, eta neuk enpleatzen dut, itxiten dut, neure aixialdiko denporea bestei zuzenduta, eta egiten dut bihotzez, eta oso osatuta nago. Karo, hori da evoluzio bat, hori zer da, azkenengo 20 urtetan, hori, egonda nago, Everesten 3 aldiz, negun, udaberrin, kabian, kotxe handik eta metik, bitu esan dut, zuet, 100 piku bidai, entre Asia, Amerik eta bar, orduen, ninaz persona horietakoa, sentitzen duna, zorrean, zor perpetuo baten aurrean nagoela gizartearekiko, zuei, badakizu, ez dakit no, koldok edo txemak, ez dakit no kapetu segitu zitatenean ona, Portugaletera edo, bueno, esan nun bai, segaitik, beti hemen, etxean bezala sentitzen nazelako, Mikelekin, herriontako alkateakin, Kriston Arramena dekotelako, beti ondo portatu da gurekin, eta saiatutenaz hori bueltan emotea, bale? Orduen, bukatzeko, ez bestela ez da bukatzen. Oize, unibertsitaterik eta honena izan dela bidaiatutea. Batzutan, lemoan nengoenean eta lemonatik urten gabe, ustot, enbudu batetik begitzen nula, baina alderantziz, orain begitzen dut horrela, eta pentsatzen dut horrela, eta usnartzen dut horrela. Hasek hori zen, unibertsitaterik honena izan da bidaiatutea. Eta bukatzeko, empatia, bale? Orain, alez, da beste persona bat, empatia gehiagorekin. Hasi nintzen empatia sentiduten, lehenengoz, 20 urte nituela, Tibet, Nepal eta Txina, Tibet zana, 1954 urtera arte, ikusi nun soldau bat txinoa zan, kriston bultzakada bat emoten, andra tibetar bateri. Hor hasi nun, hor da nire lehenengoko nolabait esateko momentue, sentidu nula mina momentu horietan ere, 2000 hasikeratan Euskal Herriaren egoera guztiz derbidina zan, gaur egungo egoera dana, baina kanpoan eta gure lehenengoko bidaiatan eta bar, hor sentidu nun kriston mina ikusi nun bultzakada hori, bukatu gendun, 48 orduz, espetxe bateran, joatarren, gure ondoko lagun argazki bat atatarren, eta bueno, kriston bronkau gendunan txinatarrakaz, eta ez da inengo txantzarik ez, baina injustiziak eta goazen herrietara, batez be emakumen aldeko lan desente egiten dugu baitare, bai Nepalen eta Pakistanen, 3 fundazioetan zaietuten gara batez be konzentratzen, kanpoan gaudenean lan egiten, Eta bukatuko dut, hori ze, eskerrak emoten ze hori beste behin ere, galderak erantzuteko prest gagozela hemen, krak batzukin gauzela, gu kirolariak guk kirolariok gara unos paketes benetan, itzako kultura mundukoak, bezala ze, gazteak, medikuntzan, gazteak, eta ze hori gazte asko ikusten dut gaur hemen, eta gizartea zein eskazadan zuekin, tokau jatzue momenturik eta okerrena, zibilizazioen momenturik eta okerrena, segaitik, porque bizimodue gogorra deko ze aurretik atateko, gu gazteak ginenean gauzen bestera batera zirela, eta aukera gehiago genitun, nik esango nuke. Eta batez be, ikusten da, jentea moten du gaztekaz azerra dagoela, eta nik ikusten dut hemen etxingurean dekogun gazte asko deko zuen etorkizuna zeuen eskuetan, hasik animatzen zaituztet, zuen ametsak lortzea eta jarraitutea, bale? Izildu gingo naz, bestela ez dut jarraitzen. Eskerrik asko. Nire, hartzen alkortaz, Ale, txikon! Makina, krak! Aitona emoten dut, aitona, aitite bat emoteot hemen aholkuak emotek eta aholkuak saltzen ditu, gero nitzakoz ditutenak, Bueno, bai aholku gehiago emon zeinki esan, gure entzulen itaunak erantzuteko sasoia da. Alnaz hasi, galdera batekin. Zuzeu, eine, bota. Abusatu pizka. Aurrera. Ez que dago anekdota bat oso gracioso haintzun niola behin, ez dakit irrati programa baten Ikerreri,
zirkuko karpa hori nondik ekarri zen duen eta bar. Eta nahi dotzet orain entzun Josebari, abertzelan kontatzen duen. Eske oso graziosa iruditu jatan. Gure zirkuko karpea, ia. Zirkuko karpa hori. Zelan ekarri zenuten, nondik edo? Nori zen duen eta bar, ez kontatzen? Bai, bueno, Ikerrek Walapopen ikusi zuen, gai, zirko bat. Nian neon. Bai? Eta neon. Bai, Eta hoxe Luxemburgon zeola, Walapopen ikusi zuen. Zirkoen benta Luxemburgo, kotxe hartu zuen, eta Luxemburgoa jun. 12 orduko txen, eta zirkokin multatu zen. Anekdotatxo bat. Walapopen internetez ja gauzak eosteie, eta, bueno, zapatilla batzu bezala, zirko bate bai, erosi daike. Eta hori da gaur egun gure zirkuko karpa. Hoxe da, gure zirkuko karpa. Bai, prezioa uste, karpak beak bakarrik 25.000 euro balio ditu karpak. Bueno, baina, amakaik esatu lanen zegoela orduen bertan, ez? Ba, eske, geunden irutxulo iten, eta ikertzeon fantasiatzen karpa hoien inguruan, eta orduan, derrepentea izan da noi erakusten Wallapopeko, nien nintzen kontura Wallapop zala, baina bai, bitu, ze karpa aidan saltzen da, klaro, nik zaten baina Iker, hori reala izangoa, osea, konberdezu area, gaine, kristonak intzitun, ez? Gero, kamioia alkilau area jun ez dakize, osea, bueno, kristonak intzitun are lortzeko, baina... Bai, bera horrok horrutzitun, 25.000 euro balitu karpa bate. Karpak bakarrik, gehi barruko dena. Claro. Karpa zoragarria da, koloretako handia borobila ikusteko modukoa. Zulo batzuk okiko zituen, ez? Zer? Zulo batzuk okiko zituen, edo ez? Ez, oso ondo zeon. Bueno, orain mikroa erabilgarri dago, bestela altxa eskua, jaso eskua eta galdetu. Zalantzaren bat, gogoetaren bat ere egin nahi baduzue, orain da zuen txanda, lotza barik, familian gaude, aprobetxatu eta aurrera. Esan duzu kontu baten inguruan, konsiderazio bat, eta jasina zuen initzia. Behin baino gehiagotan entzun dut, arrakasta dekien horien neskeri, perzibitu da horiela, impostorea direla. Hau da, arrakasta, profesionala edo, dala gehiago suertea, kapazitatea baino, ezta? Orduan, horren inguruen aberia, zeuri bentzun dut hori aitatuten, eta aberia zan ikusten duzun, beste kasuek ezagutzen duzen, nesken artean, igual bientzako da, aberia horren inguruan zozer gehiago edo, zateko. Bai, bitu nik, ebak esan duen gauzatekin pilat empatizaudet, izan dela momentu batian hasi zala sentitzen gerozta galduo, ez? Edo gerozda indar gutxio, osea, hitza da indar gutxio bezala. Eta uste hori gertatzen zaigula mundu laboralian sartzean emakume danoi, ez dut ezautzen bat beha ere, ez dana sentiu impostora bat. Benetan. Eta emakume askokin itet lan. Eta ez dut bat behar ezagutu, horrela ez danik sentitu. Eta ez danik sentitu gaina, batzutan, merezi aldet, nik hau, merezi aldet lortu deten postu hau, merezi aldet gaur hemen eotia eserita zeukikoen nik zerbait esateko, ez? Interesgarria da, nik kontatzeko dakaten hau. Nola ez dut, eukiko zerbait kontatzeko 18 urtetik oain 52 dazkaten arte lana besteik ez baetin, eta Alexek esan duen bezala, askotan beste batzuntzat eta besteentzat eta sobretodo beti konpartitzen, ez, barruan dakasun hori. Nola ez dugu aukiko kontatzeko. Baina egia da impostore sentsazio hori normala dala, mierda bada, baina ez baldin bada sistema beha aldatzen, ezingo dugu hori ekidin. Osea, uste danok, emakume danok, pairatuko deun zerbait dala sistema hau patriarkala izaten jarraitzen duen bitartian. Eta hori nik nire privilegiotatik esatete, porque emakume zuri bat naiz, Europan bizi dana, eta akzesu aukiduna nire gurasuai esker, alfabetizazio batea, eta ikasketa batzutara, eta bueno,
gauza konkretu batzutara. Galdera gehiago? Aprobetxatuz mikroaz parte hamarkadala, eskatuko dizuet edo aldera egingo dizuet, eta lehendabizi zerbait eskatzen dudanean, zer eskaintza gustatzen zait, nik esango dizuet, zui buruz hitz batean zer jaso dudan, eta gero gustatuko litzeak jakitea zuen partetik bakoitzak hitz batean gaurko ekitalditik zer atera duen. Eta zamankai, esan nuke, duintasuna atera dudala. Alex indarra atera dut zuaz, Eba zugaz atera indut eskusa batasuna, eta zutaz diozela atera dut autentizidadea. Gustatuko litzidak jakitea orain, zuek zera motu zuen hemendik, Portugaletetik gaur. Berba bat. Hostia, eske. Hori gatza da, ez da resta. Ze ederra dan biltzia, en general, ze ederra dan konpartitzia. Esperientziak, danok, hemen ez dakaula ohitura horiteko, beste kultura batzutan ohitura asko handiagoa daola bildu eta beitu utzikoet hemen leno ahaztu zait gauza bat esatia eta oso damututa nao. Ez diot nire buruai barkatzen. Eta da, ze importantia dan jolasa gure bizitzan. Eta netzat gaur, jaso detena baita ere da, beste 3 persona maina. Haueatik, ez. Da, ze importante dan jolastia. Eta bizitzak badakala jolasteko, badakazula jolasteko gaitasun hori, naiz eta askotan erakuste izuen ezetz. Netza da jolasa, hori utziko nuke. Jarretuko nik, kulturan garrantzia baitare. Gaur hemen ekitaldi honetan, zein garrantzitsua izan den, eta gero baiztare euskaran, ez? Euskara osoz etortzen. Nik badekot baitare, ekoizten ditut dokumentalak, gure azkenengo dokumentan, erdera utzean ekoiztu dugu, zegetik. Mendibiluzian mondo da zen ia 80 emanalditatik, zuelik 18 izan direz euskeraz. Emon ditut emanaldi gehiago ingelesez, euskeraz eta italeraz ekoiztu dagoen filma, erderaz eman direz asko gehiago, orduen zein garrantzitsua da baita ere gure euskerea. Zik ez horionak, ez da benire zegoen. Beno, ni albatetik pertsonalki pixka gainditze sentimendua, ez nagolako erabat ohitu eta mota batako etzaldiak izeko. Eta, beste aldetik ze aberasgarriaren beste bizipenak entzutea, eta zure bizitzan aplikatzeko, aberasgarritasuna. Eta nik, amaikaik esan dunari da, nire konpartitzea asko gustatzen zait, eta hemen asko zeate eta 15 minutu ez, baina gustatuko litzeake bakoitzari buruz, 3 edo 5 minutu jakitea bere bizitzaz. Konpartitzea dena gustatzen zait, eta nik filtrorik ez dut, eta beste ordu erdi utziko bazen idake, ez bankuko kontuk erakutsiko nizkizuke, baino, eta benetan diot, inolako enbidiarik gabe, zezuk imaginatu zuen nik baino posizio altua daukezula, nik zuregan enbidia sentitzea, hori da sanoa. Azken enbidia da admirazion mal gestionada, inberko nintzuke admiratu, baina admirazioa gaizki gestionatzen daren enbidia sortzen da. Nik uste ondo konpartitzen badugu denon informazioa, bizitza, bankun, prospektua ez eta zuk milioi bat duzu, ze ondo esan beharko nitzuke, ez arrakastatxoa izan zen zure lanean, eta ez enbidia sentitu zuregan. Nik gaur 10 minutu edo 15 konpartitu ditut, eta gustatuko litzaidak zuekin konpartitzea 5, 10 bakoitzarekin. Konpartitze hori beste formato baten, beste leku baten eta beste momenturen baten izan beharko da. Plazerra, zuen gogoeten berri izatea, zuen
bizipenak partekatzea eta plazerra zuek hemen Portugaleten itsasadarraren ondoan publiko honen aurrean izatea. Hurrengora arte zuei eskerrik asko, mintzoka ekitaldi horretan beste behin egotearren, datorren urtean akaso 3. etorriko da eta anak pozik egongo gara. Mila esker, hurrengora arte ondo izan. Eskerrik asko.